Diogu ertzaintzari, delituak bai, areagotu direla esan digute eta fenomenoa ziklikoa izaten dela. Jasone González, kobrearen prezioaren arabera. Nazioartean prezioak gore egiten duenean, lapurretek gore egiten dute eta une honetan kobre kiloa 7 eurotan dago. Hala ere, ertzaintzak esan digunez, momentuz hemen lapurretak izaten ari dira bai, baina aurreko urteekin alderatuta ez da igoerarik gertatu. Urtean 300 eta 400 artean izaten dira gutxi gora bera. Normalean indarkeriarik gabeko delituak izaten dira eta hori dela eta ertzaintzak dio lapurrei esartzen zaizkien zigorrak ez direla oso altuak eta behin eta berriz harrapatzen dituztela horietako asko lapurretan. Delitu hauek ez dira hain larriak, orduan penak ez dira, zigorrak ez dira oso altuak izaten. Gertakariak ematen direnean, aurrekari nabarmenak izaten dituzte, txartegiak ertzaintzari jakinarazi behar diote nork saldu duen, kopurua eta informazio guztia.